Bilera egin dugu Nafarroako gobernuarekin, aurreko legegintzaldian gure taldearekin adostutako akordioen betetze, burutze mailaren jarraipena egiteko, eta esan dezakegu oro har balantzea positiboa dela. Adostutako akordioak neurri handi batean bete direla, egin ez diren kasuetan gobernuak ez betetzeen azalpen eta arrazoiak eman dizkigu kasu batzuetan. Kasu batzuetan ere, egungo gobernua osatzeko negoziazio prozesuarengatik luzatu egin dela, partida batzuk ez dira bete. Eta beste aldetik, Europako funtsen fluxuaren atzerapenak ere, atzeratu egin du gauzatze data. Beste kasu batzuetan, esan behar dugu ere, borondate politikoa falta izan dela eta Euskal Herria Bildutik lanean jarraituko dugu hori lehenbailen zuzentzeko. Esate baterako, ez direla bete puntu batzuk, adibidez, hizkuntz planak Nafarroako gobernuaren departamentuetan, beste adibide bat, parte hartze legearen garapena ez da gauzatu, elkarte zergaren oinarrizko tributazioa onura fiskalak aztertzeko hori momentuz ez da bete, eta sanitate pribatuari egiten dituzten deribazioak aztertzea hori ere ez. Bilera honek aurreko legegintzaldian elkarrekin egindako lanari jarraipena emateko balio du. Izan ere, akordio horiek Nafarroako herritarren bizi baldintzak hobetzeko balio izan dute. Era berean, Nafarroako hurrengo aurrekontu orokorretarako hainbat neurri eta akordio adosteko abiapuntu gisa ikusten dugu. Legegintzaldi honetako politiketan eta hurrengo urterako aurrekontuetan eragiteko nahia dugula adierazi diogu gobernuari. Oraingoan, anbizio handiagoarekin. Gehiengo aurrerakoiek hurrengo aurrekontu orokorrak ere markatzen jarraitzeko erabateko prestutasuna adierazi diogu gobernuari. Horrek, zalantzarik gabe, Nafarren bizi baldintzak hobetzen jarraituko du. Azken urteotan frogatu dugun bezala. Ikusiko dugu zertan gauzatzen den iragarritako gastu muga edakorra, zeinek izango diren gobernuaren lehentasunak eta zer neurri fiskal proposatzen dituen 2024-rako. Argi utzi dugu berriz ere, zeinek izango diren gure lehentasunak, zerbitzu publikoak indartzea, herritarren eskubideak bermatu eta zabaltzea, eta gehien behar duten pertsonengan oinarritutako politika fiskal justu eta progresiboak lortzea. Loraunaren ponentzia, baliatzea autogobernuaren eta subiranotasunaren arloan aurrera egiteko.